Kaixo ama, ze moduz, azkenian aurten be ezingo nazuen arrasatera. Badakitzu nire lana zelakoa dan, eta inoiz ez uste oporrik emuten gabonetan. Aurtengoak lehenengo gabonak dira itxabarik. Alegin du naz, baina alatabe ezingo naz zurekin egon. Asko maite zaitxot benetan, ama. Egunon, bezina. Egunon! Venga, preparau eta guazen azpiko tabernara kafi hartzera. Kafia? Hartu dut ja. Bueno, beste bat hartuko hau. Itxen dauen hotzakin, ondo etorriko jakin. Orduen ze, Carmen. Aurten be, familia ez datorriko. Ez, mentxia ez. Baina, bueno, hemen arrasaten ondo nau, ez nau bakarrik. Gauza asko dauz eitxeko. Enazu ez auketan, ala. Kristona jendia dokot. Presta guen, zelkoz, gabukatu bat. Bazen dizutan, eskerrik asko. Oso ondo, primera. Zenako moduan bai, eskerrik asko. Hori dana oso ondo dau. Baina eta Gabon zaharretako afaixa? Zegaitik atzatoz neurekin endaiara? Ez bihotza. Eskertzen dotzut, baina nahi dut arraseten geraketie. Gau berezia dugu gaur, urte zaharraren azken orduak ari gara bizitzen. 2025 agurtzeko eta 2026ari ongi etorria emateko. Baina, zeitzen duzuzuk hemen? Zeu ezingo zen ba endaian. Hori pentsetan zinun, Ez dute zebe ulerketan. Ze paseten da? Ez galdetu geixau, ta jantzi abribua. Gaur ez duzu bakarrik afalduko.